direlako haien 10. urte hurrenean, eta nolabait hitz egiten ari ginen zer nolako legitimazio ematen dioten hainbat instituziok baztertzailea den festa bati, baina badagoela gero beste hainbeste mugimendu eta elkarte Euskal Herri osoan ere bai jaizkibelieten gabe babesa eman digutenak, orduan 10 urte hauengatik zoriontzeaz gain ere uste dut alternatibako kide guztiei zor diegula eskerrak hasiera-hasieratik hor egon zaretelako, ez? Eta beti esaten dugu Jaizkibelek ezin izango lukela aurrera egin izan duen kanpoan zein barruan izan duen babes eta argitasun hori eduki izan ez balu. Tentsioa eta violentzia handiegia delako eta badaude Isabel bezalako figurak kohesionatuta eta goxa mantendu gaituztenak, baina badago ere bai beste jende asko kanpoan inguruan babestu izan gaituena, ez? Eta hori ezinbestekoa izan da. Eta hori izan da askotan, alarde baztertzailea bultzatzen duten pertsonek salatu izan diguten edo aurpegiratu izan diguten zerbait, ez? Gu herriaren alardea gara, gu esan nahi dut baztertzaile hori, ez? Gu herriaren babesa daukagu, Iñigok esaten zuen bezala noski, beraiek haien buruari ez darria, inori ez diotelako ez dakaletu, baina guri esaten ziguten, zuek kanpoan bilatu behar duzue, inork ez dituztetelako hemen herrian ulertzen. Ez da hori kontua. Kontua da Euskal Herri osoan eta Euskal Herritik kanpore bai inork ulertzen ez duena dela ez Hondarribian soilik gertatzen dena, baina Hondarribiako kasu hau ere bai, ez? Eta Maritxuren Miraria aipatu izan duzula, Maritxuren Miraria 2 aldiz izan da, ez? Hondarribiko Jaizkibel konpainiarekin. Eta lehenengo aldia izan zen, Maritxuk eskeri nahi zigulako lasaitasunez behingoz desfilatu izatea, ez? Eta garai horretan, Hondarribitik ere bai antolatu ziren pertsona batzuk, arrasatera etorri zirenak Jaizkibel konpainiari oihu egitera eta esatera, ez? Hona etorri behar duzue, Hondarribin inoiz ezingo duzuelako eta bar. Baina urte hori ez dute egin. Eta hori da, nolabait aldatzen ari dena. Egun ez daukate legitimidaderik eta ez daukate impunitate espaziorik Hondarribitik edo Irundik kanpo. Eta hori uste dut azpimarratzeko modukoa dela. Ez instituzioek hori gelditzeko edo hori oztopatzeko ezer egin ez dutelako, baizik eta jendarteak, euskal jendarteak edo nik kokatuko nuke momentu honetan Euskal Herriko mugimendu feministak kokatu duelako momentu historiko bat, zeinetan esaten duen Euskal Herria ez du inoiz onartuko zuek egiten ari zaretena. Eta zuen impunitate edo impunitate espazio hori Hondarribin eta Irunen geratzen ari da, baina geroz eta espazio txikiagoetan. Esan nahi dudalako, aurtengo irudiak bortitzak izan direla oso, baina kale nagusian izan dira bakarrik. Kale nagusitik kanpo, Hondarribi guztian zehar lasaitasunez desfilatu dezake Jaizkibelek. Geroz eta jende gehiagok ikusten gaitu. Geroz eta jende gehiagok babesten gaitu. Lehen ezinezkoa zen gure trajeekin parranda egitea Hondarribin zehar. Gogoratzen naiz nola desfilea amaitu eta arropa aldatu behar izaten genuen, norbaiten etxean, izkutuan, gero parrandan atera nahi baldin genuen. Ni 2006 urtean adibidez, atera nintzen lehen aldiz, 18 urterekin Jaizkibelen, gainera urte horretan kantinera bezala atera nintzen, eta gogoratzen dut nola, nirekin etengabe lagunak zeuden etxera laguntzen, etxetik hartzen, eta ez soilik Irailaren 8an, baizik eta Hondarribiko festek iraun zuten denbora guztian zehar, eta gaur egun hori ez da gertatzen. Horrek esan nahi du ere, Hondarribin urratsak eman ditugula, Hondarribin ere bai impunitate espazio hori nolabait txikitzen ari dela. Orduan, herria ez dagoela gurekin, hori da geratzen zaiena, esatea geratzen zaiena, zeren ikusten dugu geroz eta handiagoa den konpainia bakarra Jaizkibel dela. Beraiek geroz eta gutxiago dira, geroz eta jende gutxiago babesten ditu, eta gu geroz eta gehiago babesten dituen konpainia gara zergatik inklusiboa garelako, ondo pasatzen dugulako,
eta nahi duen moduan parte hartzea uzten diogulako. Eta beste aldean, geroz eta zorroztasun gehiagorekin. Tradizioaren izenean, geroz eta mugapen gehiagorekin ari dira haien festa ere akotatzen, eta bereiek ere mozkor daudenean eta inork ikusten ez dituenean esaten digute izugarrizko regresioa egiten dela zertan eta ospakizunean, berez zure herriko gauza garrantzitsuena den horretan, ez? Nik adieraziko nuke, 25 urte direla, ez? Lehenengo eskaera egiten dugunetik, eta hor nolabait gertatzen den gauza berezia edo da verbalizatu egiten dela behingoz eskubidea den hori edo aldarrikapena den hori. Hau da, garaile arte esaten da emakumeek izkutuan desfilatzen zutela, baten batez, izkutuan ateratzen zela konpainiaren batean, nigo gogoratzen dut, batzuk esaten joko bat bazegoenea topatzen zenuen konpainiaren batean zegoen emakume hori, ez? Baina noski, ez zen verbalizatzen. Verbalizatzen den momentuan, eta esaten den momentuan, emakumeok festetan ere gure herria kohesionatzeko eta hiritartasuna, ez? Herritartasun sentimendu hori ospatzeko egiten den egun nagusian parte hartu nahi dugu. Eta horri, ez esaten zaio, zergatik eskubideak aldarrikatzen direlako lehen aldiz, ez? Baina egia da, aurten violentzia mailak nolabait gora egin duela, eta nik kokatuko nuke alde batetik legitimidade publiko horretan, jaizkibelek geroz eta lan gehiago egiten duela. Heldu zen momentu bat zeinetan, zoro batzuen kontua izango balitz bezala ikusten zela, Hondarribikoa, pare bat, herri arraro horietan gertatzen den gauza arraro hori da alardearena, eta nik uste du jaizkibelek lan handia egin duela irudikatzeko eta ikustarazteko ez hau egiturazko arazo bat. Adierazten duena nola oraindik ere emakumeok eskubide berdindun edo eskubide berak ez ditugula espazio guztietan, eta kasu honetan espazio publikoan, ez? Jarriko nuken beste kontu bat mahai gainean, eztabaidarako da askotan, ez? Nolabait irudikatu izan dela Hondarribikoa emakumeak emakumeen kontrako borroka batean egongo balira bezala. Eta alde batetik badago, eta oso garrantzitsua da, Iñigok aipatu duen hori, hau da, identitate oso bat sortu da alardearen, izaeraren defentsa horren baitan, ez? Emakume batzuk bildu dituena, baina hori alardea privatizatu zuen fundazioaren estrategia bat izan da, ez? Alde batetik daude gizonezkoak, alarde hori antolatzen jarraitzen dutenak, eta beste alde batetik papel bat ematen diete emakumei. Baina gizonezko horientzako oso erosoa da irudikatzea emakumeek emakumeen kontrako borroka bat izango balitzu ez dela, beraiek eskuak garbitu eta beraiena egiten jarraitu dezaketen bitartean. Zen ezin dugu ahaztu bitartean 5.000 gizon, 4.000 daudela, gu noiz pasatuko zain, irailaren 8an, gu kale nagusia jaisten dutenean gero Gernikako Arbola plazatik pasatzen gara, hor alarde baztertzailean parte hartzen duten gizonezko guztiak daude, eta kornetin bat jotzen dute, beraiek guri bizkarra emateko. Eta amen egin eta bizkarra ematen digute gu bertatik pasatzen garenean. Irudi hori ez da ikusten. Ez, komunikabidek kale nagusiko irudi egiazki bortitz hori, ez, adik erakusten dute. Baina nik esan nahiko nuke eta adierazten nahiko nuke beste hori ere bai gertatzen dela, orduan. Eskuak garbitzen dituztenak, baina haien nolabait festa, ezagik horreitu bat zaion, baina nahi duten moduan egiteko ahalmen ematen diete emakumei, ez? Eskua garbitu eta haiei uzten diete lan zikin guztia nolabait, ez? Bereiek ondo pasatzen dute eta agintzen dieten momentuan bizkarra ematen digute, ez? Orduan uste dut hori nolabait azpimarratu behar dela. Eta hirugarren kontua izango litzateke legitimazioaren kontua. Nola, oraindik ere,
eta hori da Jaizkibeletik 10 aldiz, ez esateagatik 100 aldiz eskatu dugun zerbait. Instituzioak, bai udala, foru aldundi zein gobernua implikatu behar du gatazka honen konponbidean. Implikatu behar du alde ezberdinak esertzeko espazioak sortuz, implikatu behar du berdintasunaren alde dagoen konpainia bakarra sustatuz eta babestuz, ez? Eman dira egoera batzuk, adibidez, Donostiko danborrada ekarriko nuke gogora edo beste bat festa, zeinetan instituzioak egokiago edo ezain egokia, baina parte hartzeko erabakia hartu duena, ez? Bakoitza bere estrategiarekin. Hondarribik Lekitxoko antzarrak ere bai izan litezke, ez? Beste adibide bat. Bueno, hor badago hausnarketa bat eta plan bat. Hondarribin hori ez da gertatzen, udala ez da inoiz inplikatu, udalak ez du inoiz biderik jarri eztabaidarako. Gipuzkoako foru aldundiak aurreko legegintzaldian saiakera potente bat jartzen du mahai gainean, aditu batzuk ekarriz eta eztabaidarako mahai bat sortuz, eta guk oso positiboki baloratu genuen hori, baina foru aldundi berria, hau da berriz ere PNV gobernura heltzen den momentuan, lan hori guztia bertan bera geratzen da. Eta Jaurlaritzaren aldetik, zer esanik ez, beti emakunderi egotzi diote eta helarazi diote lana eta inoiz ez da egon implikazio zuzenik lehendakari edo bestelako sailen partetik. Bueno, egon dira, ikusten genuen irudietan, ertzantza bidali izan da, gu jotzera. Eta inoiz ez da inolako segurtasun helbururik atera, esanez, barkamena eskatzen duela garai horretan hartutako erabakiengatik. Baina tira, hori ja barkamenarena agian beste modua, momentu baterako etorriko litzateke. Eta orduan, egiten ez dutenak asko esan nahi du, ez? Askotan ez dut ez, baina gu ez dugu bestaren alde parte hartzen. Baina ez egiteak indartsuen dagoen eta boteretsuena den partearen alde egiteak dakar. Baina gainera ez da solik egiten ez dutenik. Ez dakit Kristina Uriarte hezkuntza sailburuak egin duenaren berri duzuen. Baina, gauza bat da, bera maila pribatuan izan duen bere alabak, izan dezaken parte hartzea, gu horretan ez gara inolako momentutan sartu. Baina zer gertatzen da, aurtengo biolentzia maila ikusi ostean, Jaizkibel, kale nagusia, ala moduz jaitsi ostean goizaldean, Kristina Uriartek kale bera igotzen du, gu pasatu ostean, txalotua izaten da alarde tradizionaleko jendearen partetik, argazkiak ateratzen dizkiote eta alarde fundazioaren web orrialdean eta Facebookean agertzen dira. Azkenean, pertsona honek legitimatu egiten du alarde baztertzailea bere presentzia hutsarekin. Maila pertsonalan egon ziteken zerbait, eta berriro diot ez nahi sartuko bere alabak hartzen duen erabakian, berak zerbait politiko bilakatzen du. Pentsatu nahi dut, ez dela ohartzen egiten zuenaz, baina horrek asko esaten du izan dezaken hausnarketarako kapazidadeaz. Eta, amaitzen joateko, eta uste interesgarragoa izango dela, guztien galderak eta planteatzea, guk hala ere jarraitu izan dugu lanean eta berriz ere aurtengo irailaren 8ko irudien ostean prentsaurreko masibo bat egin genuen, eskatuz herriaren alardea. Zeren guk herriaren alardea nahi dugu, guk nahi duguna da alarde publikoa. Alarde publikoak esan nahi du herriarena den festa eta ospakizuna nahi dugula, herriak antolatuko duena, instituzioarena dena eta ez elkarte pribatu batena. Guztion ondarea dena, guztion festa dena, guztion artean nola antolatu erabaki dezagun. Horretarako beste behin ere eta gezurra dirudin arren esertzeko prest jarraitzen dugu, hitz egiteko prest jarraitzen dugu eta hainbat bilera eskaera egin genituen, ez? Eta ez, Markel Olanoren erantzuna ez dugu izan, gaur bertan izan dugu Hondarribiko udalarekin lehen bilera, irailaren 8tik hona, eta segurtasun sailburuarekin ere bai, egon ginen, baina lehendakariarekin ez.
Guk uste dugu egoera dagoen moduan egonda ezin dugula permititu bizikidetzaz hitz egitea, hori izaten ari da Hondarribiko udal eta diputazioaren estrategia, bizikidetzaren alorretik edo bizikidetza arazo bat izango balitz bezala irudikatzea Hondarribian gertatzen dena, eta guk argi eta garbi esaten dugu berdintasun ezaren arazo bat dela, eta berdintasun ezak agian sor ditzakela bizikidetza arazoak, baina oinarrian eta gatazka parekidetasun eza dela, berdintasun eza dela. Eta argi eta garbi adierazten du adibide batek. Ez Hondarribiak, ez Irunek, ez daukate ez berdintasun teknikaririk eta haien berdintasun planetan herritar parte hartzeak egon arren, inoiz eta eskaerak egon arren, inoiz ez dute sartu nahi izan alardearen gaia. Orduan, iskin egiten jarraitzen dioten bitartean, eta baseko instituzioek gatazkari iskin egiten jarraitzen dioten bitartean, uste dugu ezinbestekoa dela presioa kanpotik, instituzioetatik, eragileetatik, herritarretatik, eta horregatik arrasaten adibidez ez, eta horrela amaitu nahiko nuke pixkat nire partea, gonbidapena berriz jaso genuenean ez, esan genuen baietz beharrezkoa delako guretzat urte osoan zehar bizirik mantentzea, gatazka bizirik mantentzea, irudikatzeko eta erakusteko Hondarribian irailaren 8an legitimatzen dena eta permititzen dela emakumeonganako indarkeriaren adierazle bat, Euskal Herriko kaleak ez daudela libre emakumeonganako indarkeriaz, hori badakigu, baina gainera permititu eta hauskotu egiten dugula, kasu askotan, Hondarribian eta Irunen gertatzen ari dena beste hainbat instituzioetatik. Horregatik guretzako ezinbestekoa da kontzientziazio lan hau egiten jarraitzea, mugimendu feministarekin lan egitea, eta norabide horretan ere bai, konponbiderako bidean, urratsak ematen jarraitzeko, eskaera hori bizirik mantentzea. Eta hortxe utziko nuke, hori naz.